Kaixo, egunon, Lezoko Udaretik bideotxo hau egitea pentsatu dugu, ze zuzenean egin dugunean igual ez da osondo ikusi nola jonden kontratazio honetarako. 2021 urteko asfaltatu kontratazioan eskaintza ekonomikoak zeintzuk izan diren. Esan bezala, 2021ko urteko asfaltatze kanpainan bi pertsona identifikatu beha, mailan aurrena, eta ikusi ditugu Asfaltia SL, Provisa Vías y Obras eta Orsak egindako eskaintza ekonomikoak. Asfaltia SL egin duen eskaintza ekonomikoa hauxe da. Eunda 76.794,89 euro, gehi beza, guztira 201.764,44 euro. Ondoren ireki dugu, Provisa Vías y Obras egindako eskaintza ekonomikoa, Ikusiten duzuen bezala Provisa Vías y Obras SLUk egindako eskaintza ekonomikoa 168.342,82 eurokoa da, gehi beza, 121eko beza, guztira 203.682,39 euro. Hau da, esan bezala Provisa Vías y Obras SLUren eskaintza ekonomikoa. Eta azkena ere ireki dugu Orsarena. Orsaren laugarren eranskina, hau da, eskaintza ekonomikoa, Excavaciones y Transportes Orsa SL, esan bezala, 185.986,83 euro. Gehieneko 21eko beza, 224.983,78 euro. Honekin, ekitaldia bukatutat eman dugu, eta erabaki dugu puntuazioa emango diogula, kalifikatuko ditugula eskaintza guztiak, eta, guztiok izango duzue mahai honen erabakiaren berri.